Niretzako bilgune feminista bi hitzetan definitzea igualarik eta zaila da, baina lehenengo etortzen zaitena, eta nahiz ez da bereziki originala, nik bilgune feminista aizpa asko ditut, ez? Eta etxea da. Niretzako bilguneak eukidun kapazitate bat da pentsatuta sortzeko espazioak sortu ditula oso modu eskuzabalean, ez? Denontzako ateak irikita eduki ditunak eta hortan niretzako mugarrik dira emakume abertzaleen topaketak, ez? Uste dut hasi zianetik edo, bueno, tokatu zaitenetik egon naizela, eta denetan beti ikasi dut eta kolektiboen hausnartzeko kriston aukerak izan ditu beti bai. Referentzia bat izan da, ez? Ni goratzen militatzen hasi nintzanean, batez ere adin bueltako jendea zegoen tokia izan da. Eta bilgune feministak zerbait lortu badu herri honetan da interlokutore bat izatea, bai mugimendu feministan bertan gauden guztion artean, bai beste eragile politiko eta sozialekin, ez? Orduan, bilgune feminista ez da bilgune feministarentzat bakarrik, baizik eta herri honi ite zaion ekarpen handi bat da.